hitzaldi honetara. Gaurko saioa koloren kimika izenburupian, zientzian eta esperimentazioaren arteko elkargune bat izango da gaurko saioa, bai? Kolorea gure eguneroko bizitzan oso presente egoten die, baina kimikaren ikuspegi txipe gaur aztertu ingo ditugu. Ez die bakarrik ikuspenaren bidez antzematen ditugun elementuak, baizik eta propiedade kimiko eta fisiko konplexuez osatuta darenak. Hitzaldi honetan Ane Bordagarai eta John McKean Matxain irakasleak azalduko dozkue, zela erabiltzen dien koloriak tresna analitiko bezala. Eta zela aplikatzen dien gure eguneroko bizitzan edo gauza desberdinetan, bai? Hasi fluoreszentziatik eta zu artifizialetaraino. Bai Ane eta bai John McKean, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak eta ikerlarixak die, eta euren esparruetan, kimika analitikoan da fizikan ibilbide sendua dauke. Gaurko saioak aukera emongo dozku ezagutza zientifikoak gizarteratzeko, beti saiatzen gane moduan, eta aldi berian, gure inguruko gaztioi eta herritxarroi zientziaren edertasuna eta erabilgarritxasuna ezagutzeko aukera emongo dozku, bai? Bai, aba disfrutatzen dugun hitzaldixaz eta hasiko garaia, bale? Eskerrik asko zue bixoi. Bueno, esertzen diren bitartean, egunon denoi guretzako eta kasu honetan niretzako plazer handia da gaur hemen Bergaran egotea. Ongi etorri hemen zaudeten hoi eta streaming bidez ere bai ikusten ari garen hoi. Eta orain aurkezpenean ongi izan diguten moduan gure ideia, Ane eta nirea, izango da pixka bat kontatzea zer den kolorea eta kimikan nola erabiltzen dugun. Eta kolorea ez dago, argirik ez badago. Kolorea eta argia lotuta doaz, ez? Gela ilun batean dena beltz dago, ez dagolako argirik. Argi eza da beltza. Ados? Horan, gure kasuan eta hor entzuten ari naiz, uste sartzen ari direla. Datozkigunak, mantxo joango naiz, beraiek ere bai ez galtzeko ezer. Kontatuko dizuet pixka nola banatu dugun gure hitzalditxo hau. Horan, bale, pues ona bueltatuko gara eta ongi etorri emango diegu gero beraiei. Bai, lasai. Aber, mesedez jarri, zaitxestelen bailen eta hitzaldixa hasitxa zaua, beraz jarraitzu ingo dugu, bale? Hala. Ongi etorriak orain heldu zareten guztioi, eta ez horregatik.
Eta aipatzen ari nintzen ez duzu ia zer galdu, bakarrik aipatu behar nuen gutxi gora bera Anek eta biok nola antolatu dugun gure hitzalditxo hau. Nik dire zatia izango da pixka bat gehiago orientatuta argia eta koloreak lotzera, eta gero Anek konektatuko du gehiago kolorea eta kimika. Ados? Orduan, lehenengo zati horretan nik hitz egingo dizuet, zer den argia, zer den kolorea, argi motak, molekulak eta zer eragina duten koloreengan, eta gero ere bai nola ikusten dugun guk koloreak. Hori esan da, gure koloreak nola ikusten ditugun gure begiekin azalduta gero, Anek kontatuko dizue kolorek zer esaten diguten kimikaren munduan, nola ikusi dezakegun kolorerik ez duen zerbait, zenbat dagoen, ere bai, eta gero zertarako erabili dezakegun gure ikerketa egiten, eta gure egunerokotasuneko bizitzan hori ez horren beste, baina bai ikerketa mailan gero zer ekarri dezaken. Hori esan da, goazen ikustera argiak eta argi motak, galdetzen badizuet, zer da argia? Nork erantzuten dit? Zer da argia? Bai, hori da argia gazteleraz. Bale, baina zer da argia? Eguzkiak bidaltzen digu argia. Oso ongi guk zati bat harrapatzen dugu, baina argia da bakarrik ikusten duguna? Argi gehiago dago? Bai, argi mota desberdinak ditugu hemen daukagu. Argia, uina da, eta partikulaldi berean hori beste baterako utziko dugu. Baina argi mota desberdinak ditugu, erradiazio elektromagnetikoa da. Argia erradiazio elektromagnetikoa da. Entzuten duzunan erradiazio elektromagnetikoa ez bildurtu, hori argia da. Ados, gertatzen da argi mota desberdinak daudela. Eta hor daukagu guk ikuskorran daukagun zatitxo txiki bat, hori da gure begiekin harrapatzen duguna, baina energia gehiagorekin eta txikiagorekin eta gutxiagorekin argi mota desberdinak daukagu. Energia gutxiagorekin ezkerrean mugituko ginateke. Eta hor daukagu irrati frekuentziak, mikroinak eta infragorria adibidez. Adibidez bat jartzeagatik telefono mugikorretan mikroinak erabiltzen dira. Gure labean, mikroin labean janera berotzeko mikroinak erabiltzen dira. Ados? Horiek energia gutxikoak dira. Orduan ez dira kaltegarriak kantidade arruntean, kantidade handitan dena da dena izan daiteke arriskutsua. Ados, eta gero ikuskorretik eskuinera hor daukagu argi mota energetikoagoak. Ultramorea, X-izpiak, gamma-izpiak eta bar. X-izpiak adibidez, onuragarriak dira, erabilditzakegu, kontuz, onuragarriak ez dira. Baina ezur bat apurtzen badugu, ezurra nola apurtu den ikusteko, X-izpiak erabiltzen dira eta hor kantidadea oso txikia da. Kantidade horietan ez da kaltegarria. X-izpi asko, radiografia asko egin beharko genituzke horiek kaltegarriak izateko. Eta garai desberdinetan deskubritu ziren. Argi ikuskorra noski, gu begiekin ikusten dugunez aspaldi ezagutzen genuen, baina ultramorea eta infragorria gertu daudenak 1800 da 1. urtean deskubritu ziren, eta aurrera goia besteak. Irrati guinak hori ikusten duzuen 1887an, X-izpiak 1885an, eta gamma-izpiak 1900 urtean. Haue guztiei, erradiazio elektromagnetikoa eta elektromagnetismoari teoria bateratu bat eman ziona 19. mendean erdialdean Maxwell izan zen, eta berak unifikatu zituen elektrizitatea eta magnetismoa, elektromagnetismoaren teoria garatuz. Hori esan da, ideia bat egin dezazuen, aipatu nahi dut, eguzkiak, lehen esan duzu, eguzkiak bidaltzen digu, energia kantidadea, edo argi, eta argi mota desberdinak, baina gure gainazalera hor goian ikusten dugu, gure gainazalera bakarrik iristen dira, irrati uinak eta argi ikuskorra, pizkat infragorria eta ultramorea. Gure atmosferak, gure lurraren eremu magnetikoak eta babesten gaitu beste erradiazioetaz. Eta hori oso garrantzitsua da. Eta ikus dezazuen zenolako tamaina duten uin hauek, ikusi, irrati uinak dira, lehenengo gauza,
uinak hauek imaginatu ditzakegu itsasoko olatuak bezala. Eta olatuak badakizue daukatela goiko zatia eta bekua, ez? Goiko zatitik goiko zatira horri deitzen diogu uin luzera, puntatik puntara. Zenbat eta energia gehiago izan, punta hori oso gertu dago, eta horrela mugitzen dira uinak. Ados? Oso energetikoak, baino energia gutxi badute, oso mantxo mugitzen dira, eta puntatik puntara distantzia handia dago. Irrati uinetan, lehen eta gaur egun emititzen diren irrati uinetan, puntatik puntara dagoen distantzia da eraikin handi baten modukua. Baina horieten bagara mugitzen energetikoegetara, X-izpiak ja daukate atomoen tamaina. Atomoak dira, ezin ditugu ikusi, atomoak dira oso txikiak. X-izpi hauek horrelako uin luzerak dituzte. Hori esan da, guk, pentsatu, pertsonok, bakarrik erradiazioa harrapatzen dugu, ala ere bai emititzen dugu. Esan dizuet, mugikorrek funtzionatzen dute mikroinarekin. Zuek badakizuek guk energiare bai irradiatzen dugun ala ez, argia irradiatzen dugu bai, ze argi mota. Zein? Mikroondas irradiatzen dugu? Bakarrik mikroondas? Radio ere bai. Beitu, hemen daukagu pista. Beko honetan, gorputz batek temperatura izateagatik irradiatzen du. Beo, temperatura baxua badugu, hemen daukagu Kelvin bat, -272 gradu. Hemen irradiatzen dugu naia mikrouinak dira. Bitu, egin hemendik gora, ikusteko ze erradiazio mota emititzen dugun. Guk zenbat daukagu, gu egongo gara hemendik. Hau ez dago eskalan, Ados, ez dago eskalan. Bitu, pasatzen gara hemen -173tik 9.000 gradutara. Gu gaude hemen gutxi gora bera, ez badugu sukarrik, 36, 37 gradutan gaude, gutxi gora hemendik. Guk emititzen dugu infragorria. Eta argi ikuskor pixka bat ere bai, gertatzen da horren txikia da ez dugula guk antzematen. Baina guk ere emititzen dugu. Orduan, esaten dutenean, hauekin kontu zibili bargerela, hauen arriskua ez da mikroinak erabiltzea, hauen arriskua da engantzatzen gaituela, horregatik oso gutxi erabili behar da. Ados, baina erradiazioa ez da problema, ze guk pertsonok gehiago emititzen dugu, energia gehiago emititzen dugu eta gehiena infragorrian. Ados. Horregatik eguzkia ja askoz ere beroagoa da, eguzkia dago hemen azalera eta barrualdea temperatura horietan dago, eta azaletik iristen zaigo guri argi gehiena. Eta gutxi gora bera gehiena emititzen du ikuskorra eta inguruan. Baina gehiago eguztiak emititzen du rango guztiak. Eta horregatik, guregana heltzen den, eguzkitik heltzen den argi gehiena hemen sailkatu dezakegu, edo ikusi dezakegu. Eta fijatzen bazaret hemen dago piko handi bat, horrek adierazten digu zein den kantitate gehiena. Eta ikusten duzu hor hortzadar bezala, ez? Gehiena da ikusten duguna. Gure gainazalera gehiena da, iristen zaiguna da argi ikuskorra. Ados, eta argi ikuskor hori da gero guk gure begiekin ikusten duguna. Horregatik evoluzionatu dugu gure begiek argi hori harrapatzeko. Eta ez beste bat, hemen gehiena argi mota hori daukagu. Baina ez hori bakarrik. Badaukagu ere bai ultramore pixka bat, eta horregatik krema eman behar dugu babesteko. Ados, atmosferak babesten gaitu ultramore gehienaz, baino ez guztiaz, eta guzti krema ematen dugu horregatik, argi mota horregatik. Eta gero daukagu ere bai infragorria. Infragorria guk nabaritzen dugu, ez dugu ikusten, baino nabaritzen dugu, badakizue nola? Bero moduan. Eguztian jartzen garen horrela goxo-goxo, eta berotasun hori nabaritzen duguna, ari gara infragorriak hartzen. Ados? Orduan, nola ikusten ditugu guk koloreak orain, edo nola ikusten dugu, edo gauzek zergatik daukaten kolorea, argia zer den ikusi eta gero, abitu. Hemen daukagu adibidea.
Eguzkitik heltzen zaigu argia, argi dena nahastuta dagoenean, ze kolore dauka? Argi guztien nahasketak ze kolore dauka? Txuria, oso ongi esan duzu hortik, txuria. Txuriak argi mota guztiak barruan hartzen ditu, eta horregatik kolore guztien baturak txuria ematen digu. Objektu baten gana etortzen denean, beitu, sagar hau gorria da, ez? Zergatik da gorria, beitu, argi mota guztiak heltzen zaizkigu, hemen daukagu hortzadar hau heltzen zaiguna sagarrera, eta islatuta bakarrik kolore bat ateratzen zaigu. Beste guztiak absorbatuta gelditu dira. Objektuek harrapatzen dute argi mota bat, eta beste argi mota bat islatu egiten dute. Eta islatutako kolore hori, edo argi mota hori gure begietara heltzen da, eta orduan guk argi hori ikusten dugu kolore bezala. Ados, orduan argi mota batek ematen digu kolore gorria, beste argi mota batek ematen dugu kolore urdina, batzuk absorbatuta gelditzen dira objektu baten gainean, eta islatuta ateratzen direna da gure begiak harrapatzen dutenak. Hostoekin beste bezain beste, eta imaginatu dezakezuen gauza guztiekin. Ados, orduan, hostoen kasuan, hosto berdean, etorriko litzaiguke argi guztiak nahastuta, islatuta ateratzen da bakarrik berdea, eta horregatik guk hostoa berdea ikusten dugu. Ados, baina noski izango didazu, baina udazkenean hostoak ez dira berdeak. Ez? Bueno, zerbaitegatik izango da hori. Badakizu zergatik? Orain ikusiko dugu, orain azalduko dizuet. Beitu, kolore guztien atzean, guztion atzean ez barkatu, gehienen atzean, kimikaz ari garenan, margoekin jolasten dugunean pigmentuak eta bar margotzeko, etxeko pinturak edo kuadroak margotzeko pinturak eta bar, atzean molekulak daude. Zergatik objektu batzuk absorbatzen dituzte kolore batzuk eta beste batzuk islatu, beraien molekulengatik izaten da. Ados? Orduan, molekulen arabera, eta hemen adibide batzuk jarri dizkizuet, badakit oraindik igual kimikan ez duzu horrenbeste sakondu, ez gara joango molekulaz molekula ikustera. Ados? Baina molekula desberdinek kolore desberdinak absorbatzen ditu eta beste batzuk islatu. Eta horregatik guk margoak egiten ditugunean, gauzak nahasten ditugunean, molekulak ari gara nahazten. Eta laborategian egiten dugun askotan da molekula horiek modifikatu kolore tonalidade berri batzuk lortzeko. Badakigulako ze atomok ematen diguten propietate bat ala beste. Ados, hor molekula hauei deitzen zaie askotan kromoforoak edo beste izen tekniko bat daukate. Eta kromoforo hauek daude hostoetan ere bai. Ados, hostoetan. Zuek badakizu hostoek zenolako molekula erabiltzen duten energia harrapatzeko eguzkitik? Vale, pues hau da, klorofila. Klorofila deitzen da. Vale, molekula hau da. Simplea la komplikatua, ze uste duzue? Simplea da, bueno, nik esango nuke komplikatua dela, baina bueno, hala uste baduzue, beitu. Molekula honek baditu ezaugarri batzuk eta atomo bat erdian, magnesioa. Ados, horrek ematen dio ere bai berezitasuna molekula honi. Horrek eta atomoen arteko loturak, hemen karbono-karbono lotura bikoitzak ditugu, ez dizuet gehiago esango. Lotzeko modu berezi bat karbonoen artean. Ados, eta orduan molekula honek argiaren aurrean portaera hau dauka. Hemen jarriko dizuet, portaera hau. Eta hoen azalduko dizuet zer dagoen grafika honetan. Hemen daukagu behan, ikusi dezakezue zenolako koloreari lotutako uhin luzerak. Orduan, 200 horren inguruan daukaguna behan, kolore morea eta ja hortik urdina abiatzen zaigu, eta heltzen gara barkatu 700 horretara eta hor ja kolore gorria daukagu. Ados? Begiratzen balen badugu, ze argi motak harrapatzen duen gure klorofilak, badira pikoiek. Hemen 0 inguruan hor azpian izango bagenu, ez duela absorbatzen, eta besteak bai absorbatzen du. Fijatu zaitezte ze kolorea ez duen absorbatzen, esaidazue. Ze kolorea ez du absorbatzen klorofilak?
Justo horiek dira absorbatzen direnak. Berdea, norbaitek esan du berdea. Fijatu zaitezte. Fijatu zaitezte. Aizue, ikusi, Ikusi, fijatu zaitezte. Ez balimadu absorbatzen, bota egiten du. Gorria, marra gorria eta marra berdea, fijatu. Nun daude oso bean. Kolore berdean, horrek esan edu ez dituela horiek absorbatzen, klorofilak ez ditu kolore berde horiek absorbatzen. Besteak bai, altuak badiradea, klorofilak harrapatzen ditulako, eta harrapatzen baditu ez dira ateratzen islatuta. Hortaz, klorofila molekulak harrapatzen ditu gorriak eta urdinak eta islatzen du berdea. Eta horregatik, hostoak berdeak dira. Eta harrapatzen du argi hori, energia bihurtzen du landarea eta zuhaitza hazteko. Hori da fotosintesia. Ados, fotosintesia. Orduan, esan dugu, molekulek argi bat mota batzuk absorbatzen dituzte eta beste batzuk islatu. Islapen horiek kolore ematen digute, baina absorbatutako energia hori zerbaitetarako erabildi daiteke. Gero kontatuko izuet pizkatxoa gehiago, honen inguruan. Baina guazen horrein ikustea zergatik hostoak kolorez aldatzen diren. Udan zehar eguzki asko jotzen du, fotosintesia asko egiten da, baina udazken hasten denean ja, eguzkia berago dago, hezetasun gehiago dago, iluntasun gehiago dago, eta landareak batez ere zuhaitz mota batzuk, hosto iraunkorrak dituztenak, horiek nolabait hostoen konposizio aldatzen joaten da. Klorofila pigmento nagusia zen momentuan, berdeak ziren, baina orain klorofila hori degradatzen doa, eta beste batzuk agertzen zaizkigu, beste molekula batzuk. Adibidez, karotenoideak, kolore gorri hori dutenak. Guazen haber ulertzen dugun lehen aipatu dudana, bale? Karotenoideak ditugunean, behitu, zate hau guztia harrapatzen digu, 200-500 inguruan, hor urdina zegoen, baina hemendik aurrera ja ez dute absorbatzen. Eta hor genukan berde eta gorria. Orduan, horiek nahasten ditugunean eta ja, onuntzaga etozenean, lortzen ditugun tonalia dira marroiak, horiskak, gorriskak, molekula horiek gehien nagusitzen direnan ja hostoa ja ez da izango berdea. Izango da beste tonalidade horietakoak. Beste batzuk ditugu ere bai, fitozinaninak, bitu ze izen komplikatua duten. Hauek ere bai, absorbatzen dute urdinetik berdea eta bakarrik islatzen dute gorria. Pigmento honen hastengatik hostoen koloreak aldatu egiten dira, eta guk hemen daukagu horrelako paisaiak Euskal Herrian, ez? Kolore desberdinetako hostoak ditugu, batzuk zuhaitzetan beste batzuk lurrean kolore desberdina dute, eta hori da barruan duten pigmentoengatik. Ados, pigmento horiek argi mota batzuk absorbatzen dituzte eta beste batzuk islatzen dituztelako. Hori esan da, islatutako argi hori gure begietara iristen da. Guk orduan nola ikusten ditugu? Zergatik ikusten ditugu? Zer dago honen atzean? Bueno, nik kimikaria naiz eta ja esan dizuet pista bat, molekulak. Zer dago gure begietan guk argia harrapatzeko? Pues molekulak, baina beste molekula mota batzuk. Goazen ikustera nola iristen zaigun, bale? Argia sartzen zaigu gure, hor daukagu begininia, kornea daukagu, hortik sartzen zaigu eta argi hori bukatzen da begiaren atzean erretinan. Eta erretinan daukagu molekula berezi bat eta zelula berezi batzuk. Konoak eta bastoiak ditzen direnak. Hauek dira, zelula mota hauek, milioika eta milioika ditugu hor kornean, kornean erretinan, atzean, milioika eta hauek dira argi harrapatzeko errudunak barruan molekula berezi bat dutelako. Eta molekula hau da. Erretinan dagoen molekula bada, eta bere izena erretinala. Ez gara oso originalak, ez da, erretinala da.
Bueno, igual zuek hemen ez duzu asko ulertuko. Baina guazen ikustera forma bakarrik, molekulanen forma. Eta ikusi dezakegu goian ezkerran daukagun forma hori kiribildua dago, hor daukagun buztantxoa kiribildua dago, tolestua dago. Aldiz behan nola dago? Zuzen dago. Beitu ze gertatzen den hemen. Justo guk gure begietara iristen den argi hori, objektu batek islatu duen argi hori gure begira iristen denean, molekula honek harrapatu egiten du argi hori gure erretinan. Eta horren ondorio ze gertatzen zaio? Forma aldatzen duela. Molekula honek argi horrekin, eta argia horrek ematen dio energia molekulari, forma aldatzen du. Eta forma aldatzerakoan behitu ze gertatzen den. Molekulak ez daude bakarrik begian hori zulatuta, proteina batzuen barruan daude, eta proteina horiek gure retinal molekula hor barruan, ikusten duzu nola dagoen forma gorriko molekula txiki bat hor barruan? Hori da gure erretinala, erretinal molekula. Argia heltzen zaionean forma aldatzen du, eta ez da kabitzen kutsa horretan, proteina kutsa bat bezala ikusi dezakegu, ez da hor kabitzen eta atera egiten da. Eta hor abiatzen da prozesu guztia, gure ikusmenaren prozesua. Ados? Eta behitu zer daukan molekula honek, ere bai, lotura bikoitzak, karbono lotura bikoitzak. Horiek dira ezaugarri nagusiak guk ikusi ahal izateko eta landareak kolore aldatzeko eta eguzkiko fotosintesia egin ahal izateko. Kimikoki antzekoak dira eta oso desberdinak aldi berean. Evoluzioak eraman gaitu argi hori harrapatzeko molekula hauek garatzera. Ados? Orduan, badaukagu, lehen esan dizuet, klorofilaren kasuan, genukan magnesioa eta lotura bikoitzak, metala eta lotura bikoitzak. Horiek dira klabeak. Ados? Kasu honetan ez daukagu metalik, ez du inporta. Baina argia harrapatzerakoan forma aldatzen du molekula honek. Beste molekula batzuk beste gauza bat egiten dute, ez dute forma aldatzen. Harrapatzen dute argia, eta gero argi hori bueltatzen dute baino beste energia batekin. Hori da fluoreszentzia. Zuek badakizu zer diren molekula fluoreszenteak? Bueno, molekulaiek badirudi argia emititzen dutela, beraiek dira argia botatzen dutenak. Ez bakarrik erreflejatzen, baizik eta botatzen. Eta hori zergatik da, harrapatzen dutelako lehenago argia, eta gero bota egiten dute. Seguro ikusi dituzula horrelakoak. Fluoreszenteak horrelakoak dira. Eta zuek erabiltzen dituzuen subraiatzeko rotuladoreak tinta mota horretakoa daukate. Gehiago ikusteko rotuladore batez ere horia oso fluoreszentea da. Eta beste gauza batzuk ere gu kimikariok eta zientzialariek erabiltzen ditugu horrelako molekulak garuna estudiatzeko adibidez. Su artifizialak, aipatu dugu lehen, zergatik su artifizialek emate dute kolorea? Barruan duten metalengatik guk energia ematen diegu nola? Eztanda egiterakoan, koetak eztanda egite dutenean, pumba, hor energia bat ematen zaio, eta barruan duten metalek bakoitzak kolore desberdin bat ematen du. Metalek ere bakoitzak bere kolore mota desberdina daukate. Molekulak kolore mota bat absorbatu eta emititu dezakete, metalak ere atomo mota berezi hauek ematen diote berezitasun ere bai gure molekulei. Bukatzeko eta aneri hitza eman aurretik, ja orain ulertzen dugu zer den argia eta zer diren koloreak eta nola ikusten ditugun, ane kontatuko digu zertarako erabiltzen dugun orain kimikan eta ze berezitasunak ditugun kimikan, baina laburtzeko, nik kontatu dizuena gogoratzeko. Badakigu esandakoa, argia erradiazio elektromagnetikoa da, ikusten duguna islatzen den argia da eta hori da kolorea. Horregatik argirik ez badai islatzen gela ilun batean ez dago kolorerik. Ados? Eta gero kimikoki berezitasun bereziak izan behar dituzte molekula horiek argi bota hau harrapatzeko. Ikusi dugu nola azaldu dezakegun horrela hostoen koloreak, zergatik landarek fotosintesia egite duten eta gero guk zergatik ikusi dezakegun molekula hauek erabilita. Ados? Hori guztia esan daia, hitza aneri emango diot. Bueno, nire txanda. Ez? Esan. Igual,
hitzaldatu baino lehen galdera badago. Bai. Ura ze bada transparentia? Ura ze bada transparentia? Oso ongi, ura transparentia da, pasatzen argi guztiak zeharkatzen duelako. Ez du ezera ez absorbatzen, ez islatzen. Eta orduan transparentea da, argia pasatzen delako. Vale. Zerua urdina da, bitu, heltzen zaigunean, haber nola egiten dudan eskuz hau, bale? Hau da gure lurra, imaginatu planeta. Atmosferan zer daukagu? Partikulak ditugu, bale? Molekulak, hautsa, denetatik. Argia heltzen zaigunean, esan dizuet, kolore bakoitzak badauka bere uina. Eta uina dauka bere tontorretik tontorrera distantzia jakin bat. Eta ez da berdina. Orduan, partikula guzti hauekin urdinak gehiago txokatzen du. Eta dispersatu egiten da zeruan goian. Argi urdina gehiago dago goian eta gutxiago heltzen zaigu gure gainazalera. Eta horregatik ikusten dugu zerua urdina. A ber, esan. Banaka. Beltza eta txuria koloriak dira. Beltza eta txuria ez dira koloreak. Txuria da kolore guztien nahasketa, ikusten dugun kolore guztien nahasketa, eta beltza da ezer ez daukagunean. Kolorerik ez da, argirik ez da, bueno, argia edo uina ez dagoenean. Barkatu? Ez dizut ongi entzun, esan? Marroiek? Margoakin. Bai. Hori da, margoekin egin dezakezu kolore guztia, baina da, kombinazio desberdinak eta hor nolabait lortzen duzu batzuk absorbatu eta beste batzuk islatzea. Joko horrekin dago. Margolariek kombinatzen dituzte kolore mota batzuk kolore guztiak egiteko. Baina benetan primarioak gure begietan dira urdina, berdea eta gorria. Horiek dira primarioak. Horiekin nahaztu egin dezakezu guztiak. Gero, margolariek beste truko batzuk erabiltzen dituzte, baina atzean molekulak daude. Bueno, gauzatxo bat, proposamen bat ingo dotzuet. Ikusten ditut horrezkoak altzauta darela, igual, euki goguan galderia, anei emongo dotzau hitza bestela lusatu ingoga. Eta bukaerarako euki goguan galderak, eta gero eukiko dugu tartia, bale? Eskerrik asko. Bueno, nik oain esplikatuko dizuet, koloreak zertarako erabiltzen ditugun kimikan, bai? Eta batez ere, nire arloa da kimika analitikoa. Eta kimika analitikoan egiten ditugu gauzak neurtu nolabait esateko, bale? Orduan, uraren galderaren arira, hemen ere antzeko zerbait gertatzen da. Bai, hau da kuartzo harria. Kuartzo harri honek dauka egitura horrelako egitura bat, bere molekulak daude modu oso konkretu batean antolatuta, eta egiten duna da hemen argiak iaia guztiz zeharkatu. Horregatik handa pixkat gardena, uraren estiloa. Ze gertatzen da? Guk kuartzo horren egituran sartzen bali madegu burdinioi bat, egitura kubiko perfektu hori pixkat deformatzen hasten da. Eta horren ondorioz, ja ez daukagu kuartzoa, baizik eta kolore morea lortzen da. Horrek amatista izena du. Orduan, guk ikusten bali madegu amatista bat edo kuartzo bat kolore morezkoa, ze informazioa daukagu? Burdina daukala. Fe hori da burdina, bai? Taula periodikoan Fe errepresentatzen da burdina esateko. Orduan, guk hori ikusten bali madegu, badakigu burdina daukala bere egituran. Orduan, koloreak nolabaiteko informazioa ematen diogu. Gu hortaz baliatzen gea, geojakiteko gauzan konposizioa nolakoa dan. Orduan, alde batetikan jakin dezakegu zerbait badaukan edo ez daukan, eta bestetikan jakin dezakegu, ondo neurtzen bali madegu behintzat, zenbat daukan. Eta hor, kimika analitikoaren bi adarrak edo banatzen zaizkigu. Alde batetikan analizi kualitatiboa, non erantzuna bai edo ez izango dan, eta bestetikan analizi kuantitatiboa, hau da, zenbat daukagun.
Eta adibide simple batekin azalduko dizuet hau. Imaginatu daukagula irudioi, eta irudi hortan ikusten dituzue borobiltxo batzuk, ez? Bueno, zer daukau eta zer ez daukau? Borobiltxo txuria badaukau? Berde hori badaukau? Arroxa? Berdea? Berde hau, Ez. Naranja? Ez. Bale? Orduan, horrekin esan dezakegu gure iruditxoak zer daukan eta zer ez daukan. Bai? Hori garrantzitsua da jakitea. Baina baita ere, kasu batzutan, garrantzitsua jakitea zenbat daukagun. Eta irudi berdina juten balimagea, zenbat borobiltxo txuri ditugu? Zenbat berde? Arroxak? Ondo. Oso ondo, kontatzen badakigu. Hori da pixkat, analisi kimikoaren oinarria, bai? Jakitea zerbait badaukagun edo ez daukagun, eta bestetikan jakitea zenbat daukagun. Pixkat, Jonek azaldutako adibidea bueltatuko gea, eta hostoen pigmentutara jungo gea. Gertaliteke, gauza batek nahasteak eukitzea, bai? Segun zen momentutan, hosto batek eukitzea dauka, beak aipatutako klorofila horiek, baino baita karotenoideak, antazianoideak eta beste gauza batzuk. Orduan, agian, gertatuko zaiguna da, kasu batean, inberko ditugula banatu. Bai? Orduan, hortarako ditugu teknika ezberdinak, kasu hontan kapa fineko kromatografia, non guk sartzen dugu pigmentuen nahasketa bat, eta denbora uzten dugunean ikusten da nola, konposatu ezberdinak banatzen dian, geruza ezberdinetan bezala. Bai? Eta geruza horietako bakoitza izango da, lehen Jonek aipatu dituen klorofiloak, karotenoak, xantofiloak eta beste osagai batzuk. Bai? Hostoetan ikusten dian beste osagai batzuk. Orduan, alda batetikan, eukiko dugu lan bat, jakiteko, konposizio horren banaketa, jakiteko zer dagon eta zer ez dagon. Bale? Eta jongo naiz beste adibide batea. Zuetako zenbatek egin dezue COVID testa. Igual alderantziz galdetzen bali maeto, beto, ez? Zenek ez duin? Ke suerte. Ez? Bueno, bale, eta nola funtzionatzen du testonek? Palito por la nariz, edo estarritik, edo txistua hola botata, bai? Zer egiten dugu horrekin? Zer? ADN, bueno, virusaren zatitxo bat, bai? Virusaren zatitxo bat da lortzea frotizan helburua, bai? Isopo bat hartzen dugu, eta horren helburua da, virusaren zatitxo bat lortzea. Orduan, guk daukaguna da olako test bat, ez? Eta test horrek zer dauka? Kontua zer da, zuek virusan zatitxo hori begi utxez ikusi dezakezue? Ez. Ez. Orduan, ditugu beste herramienta batzuk, ikuste ez dian zati horiei kolorea emateko. Eta horregatikan, hangoran ikusten dituzue punta gorri duen egituratxo horiek? Bueno, horiek dia, urrekoloidalarekin edo latexarekin dauden antigorputzak. Eta hauek dia kolorea emateko erabiliko ditugunak. Orduan, bestetikan ditugu bi marra. Bat da kontrol marra, ondo ziurtatzeko gure listua edo isopoarekin sartu dugun likidito hori bukaeraraino iristen dela, eta bestetikan test marra, hor azalduko zaigu, bi marra ikusten bali maitugu, positibo dela, edo marra bakarra bali da, kontrol testana, testa ondo burutu dela, baina ez dela positiboa emaitza. Bale? Orduan, guk egiten dugu isopoa, edo sudurretik, edo estarritik, edo listua botatzen dugu nun baiten, bai? Eta nazten dugu buffer batekin, bufferra da, antigeno horiek eta gure listua eta disolbatzeko behar dan likidoa. Bai? pH konkretu batean, eta bueno, beste gabe. Orduan jartzen dugu tanta bat horko puntu hortan, eta guk tanta hori sartuko dugu gure test horretan. Gure listuak eukiko ditu listu molekula propioak,
baina baita ere, positiboa balimada behintzat, virusaren zatitxoak, antigenoak. Horregatik esaten zaio baita ere antigeno testa. Bai? Ba, bueno, antigeno horiek harrapatzen dituzte lehen esandako urrekoloidala dituzten antigorputzak. Bai? Egitura horiek egiten dute virusaren zati hori harrapatu. Orduan, testa pixkanaka aurrera doa, bai? Kapilaridadez, papelean ura juten den bezala, aurreraka doa, eta hor dauden beste egitura hauek, esaten du, stop, zuek hemen gatu behar dezue. Eta harrapatuta gehatzen dira, eta urrekoloider horrek ematen du, markatzen du bere kolorea. Eta gero, listuak bere bidea ingo du aurrera, eta horrek markatuko du bigarren marra. Orduan, bi marra ikusten ditugunean, esan nahi du, gaixori gaudela. Kasu hontan, COVID-a daukagula. Bai? Orduan hori da, kontua, kausatzutan nahi degula ikusi kolorea ez daukagun zerbait. Orduan, ez balima daukagu, eman ingo diogu. Eta hori erabiltzen da beste kasu askotan. Metal ezberdinak determinatzeko ureetan edo beste medio batzutan, askotan gehitzen zaizkio beste reaktibo batzuk, eta kolore ezberdinen presentzian bitartez, jakin dezakegu kloruroak dituen, bromuroak dituen, aluminia daukan, edo beste osagai batzuk ditun. Bai? Orduan, horrekin bai estatu dezakegu edo ez estatu dezakegu zerbait badagon edo ez dagon. Hori izango litzateke analisi kualitatiboaren oinarria. Baina esan dugu bestetikan, interesatzen zaigula askotan jakitea zenbat daukagun. Eta zenbat nola jakin dezakegu? Zer behar dugu jakiteko zenbat daukagun? Guk irudi hortan ikusten dugu mutila neskatoa baino handiagoa dela. Baina zenbat handiagoa da? Hogeita 14 zentimetro. Eta nola jakin dezue hori? Matematika, bai, bale, oso ondo, kenketa matematika bidez jakin dezue. Baina zerrek esan dizue bakoitzak zenbat neurtzen duen? Metroak. Beraz, zer behar dugu? Neurtzeko, erabiliko zerbait neurtzeko, bai? Neurtzeko gailu bat behar dugu. Kasu hontan, metroa izangoa. Ados? Bueno, kimikan ditugu, instrumento pila bat, superkomplexuak, superpotenteak, neurtzen dizkigutenak 0,00000000000 gramo adinako kantitateak, bai? Baina egia da, kasurik, gehienetan ez dut esango baino, kasu askotan ez da beharrezkoa horren besteko zehaztasuna, horren besteko sentsibilitatea. Bai, kasu askotan, kontzentrazio horiek edo gramo horiek nahiko kantitaten daude beste modu batera determinatzeko ere. Orduan, goazen pixkat kolorera bueltatzera. Lehen, zesan dizuet kuartza eta amataistakin? Esaten digula presentzia, bai? Bueno, zenbat eta burdin gehiago euki amatista horrek, ze iruditzen zaizue gertatuko dela? Geota moreago izango dela. Bale, ados, guk hori begi hutsez ikusi dezakegu. Bale, baina nola gauza bat da, gizonezkoa eta neskatoan artean bezala. Bakigu gizonezkoa altuagoa zala neskatoa baino. Baina nola jakin zenbat altuagoa dan. Kasu honetan, nola jakin zenbat burdin gehiago daukan. Bai, hori neurrian kasuan. Kolorea gaitik. Bai, orduan, kolore hori guk begi hutsez jaso dezakegu, baina gure begia oso subjetiboa da. Eta nire begiak zuen begiakin konparatuz gero ere oso neurri subjetiboa izango litzateke. Orduan, subjetibotasun hori kentzeko, zer erabili dezakegu? Adibidez, argazki kamara bat. Bai? Eta gaur egun, ia denok daukagu argazki kamara bat poltsikoan. Ez?
Hori izan nire hurrengo galdera. Gero bengo izuet horre. Bai, orduan, argazki kamera bat erabili daiteke, kolore hori jasotzeko. Bai? Orduan, pixkat jungo naiz lehen Jonek azaldu duen eskemara. Jonek hau azaldu izue, bai, espektroek nola funtzionatzen duten, nik beste modu batera esango izuet. Erruera hori ikusi dezue seguraski noizbait? Ez? Bueno, da zirkulo kromatikoa eta kolore osagarriak adierazten dizkigu. Orduan, hau modu simplifikatuko baten azaltzeko, hor zentratuko gea. Hau da, guk karotenoen naranja marroixka hori ikusten degunean, bai, ikusten dena izango da naranja, hori izango da islatzen dena. Eta xurgatzen dena, batez ere, bai, gainontzeko danetikan xurgatuko du zerbait, baina batez ere izango da bere kolore komplementarioa, bai, kolore osagarri hori batez ere da xurgatuko duguna. Eta azken finean, aurretikan ikusitako olako ekipo batek ematen diten informazioa ematen dite bai kolore batek. Bai? Jakinda bakarrikan, identifikatuta bakarrikan, ze kolore dan. Bale, orduan, txonik aurreratu dizue, kolore primarioak, kolore primarioak berez plastikan eta egiten ditugunean, zian horia eta zea, eta gero hoien nahasketak zian sekundariak, baina, gure begiak ikusten dituzten koloreak, printzipalki, dia gorria, berdea eta urdina. Eta hauen kombinazio posible guztiak eginda, lortzen dira, ikus daitezken kolore guztiak. Horrei esaten zaio RGB kolore espazioa. Hau da, R kanalarekin red gorria, G kanala green berdea, eta blue koloretik urdinet, hiru hoien balio ezberdinekin definitu dezakegu edozein kolore. Bai? Eta nola? Kolore azken finen olako kubo bada. Grafiti, más o menos. Bai? Orduan, lehen zesan dugu beltza zala. Beltza eta txuria koloreak dira? Beltzaren balioak, horregatikan R, G eta B kanal horietan, dia 0. Eta txuriak orduan ze izango dira, ze balio eukiko du? 255, bai. Kolore kanal hauek, RGB kolore hauek, beti egoten dira 0 eta 255 tartean. Eta horrela definitzen dira. Bai? Orduan, beltzak kolore eza, eukiko du 0 balio bat, eta txuriak eukiko du balio maksimoa 3 kanaletan. Gorria definitu nahi balima dugu, gorriak eukiko du balio maksimoa bere kanalean, baino 0-0 beste 2 kanaletan. Berdea definitu nahi badugu, berdean eukiko du bere kolore maksimoa, 0-0 besteetan. Eta urdinarekin ere bai. Eta ja hortikan aurrea, koloreak kombinatzen hasten balimagea, ikusten dugu, R eta G nastuta kolore horia lortzen dugula. R eta B nastuta magenta kolorea. Eta G eta B koloreak nastuta zian kolorea. Bai? Eta hor erdian, danai erdiko balio bat emanda, egongo litzateke gris kolorea. Baina azkenean hau da. Bai? Nik hemen eukiko nuke 000 balioa, hemen 255, 255, eta gero erpinetan eukiko nituzke berdea, urdina eta gorria. Eta hauei zenbaki edo kombinazio ezberdinak emanez, dozein kolore definitu dezaket. Bai? Zer? Bai? Bai? Gutxi gora bera, bai. Ados? Orduan horrelako kubo da daukau. Bai, hemengo kubo hau da horko kubo hori bezala. Bale, ados, esan dugu guk argazki bat erabiliko degula. Bai, argazki horretan kolorea jasoko dugu.
Oain dator galdera. Zuetako zenbatek daukazuen mobila? Bale, mobil hori erosteko, ze eskatu zenioten zuen gurasoei? Dirua, noski. Baina, ama, nahi eta argazki honak ateatzea, eta argazki honak ateatzeko zer behar du kamera horrek? iPhone izate. Kamarak ze zaugarri eduki behar du? Megapixelak, ez? Pixel. Zer da pixel bat? Baldakizue zer dan pixel bat? Zer da pixel bat? Kuadradito txiki bat. Hau da, argazkia osatze deu, milioika kuadradito txikikin guk hor zoom handi bat ingo bagenu, ikusiko genuke argazkia pixelatua, bai? Kuadradito txiki hoiek, bai? Orduan, guk argazki bat erabili dezakegu eta eremu bat definitu. Eta eremu horrek, eremu horrek daukan kolorea R, G eta B kanal hoien bitartez definitu daiteke. Bale? Orduan, ikusi dana da, azkenean, zerbait, zenbat eta kontzentratuago euki, kasu honetan G eta B kanala berdina mantenduz eta R kanalaren balioa aldatuz, proportzionaltasun bat mantentzen dala. Hau da, gure regla kalibratu eukiko bagenu bezala, edo termometro bat, bai? Hau izango da gure termometroa, gure argazkia aterako deu, eta hortikan pixelak daukan balioa sartuko dugu gure kalibratuan, eta honen bitartez jakingo dugu gure analitoa edo jakin nahi deun konposatuak ze kontzentrazio izan dezaken. Bai? Eta hau dana zertarako. Esan dizuet, lehen kimika analitikoan dauzkagu ekipo superpotenteak, 0,000 ez dakiz zer gramo detektatu ditazketenak. Baina kasu askotan ez dago beharrezkorik horren kontzentrazio txikitara jutea. Kasu askotan, interesatzen zaigu adibidez zuku batek zenbat C vitamina daukan. Orduan, C vitamina berez gardena da, bale? Ze gertatzen da? Bota zaizkiola erreaktibo egokiak eta ikusi dala kolore naranja hartzen dutela. Orduan, kolore naranjan ikusten dezue, nola zenbat eta kontzentratuagoa izan, horrek esan nahi du vitamina C gehiago daukala. Bai? Bueno, beste adibide hauetan adibidez, antioxidatzaileak daude. Antioxidatzaileak dira gure gorputzak behar dituzten osagai batzuk erradikalen libreen aurka borrokatzeko. Eta, teak, frutak, olako barazkiak, olako elikagaiak aberatsak dira antioxidatzaietan. Horregatik handia horren osasuntsuak. Orduan, antioxidatzaile horiek ere jakiteko zenbat antioxidatzaile dituzten elikagai bakoitzak, froga ezberdinak daude aplikatzea, eta froga bakoitzak emango du bere kolore ezberdina. Bai? Baina hau ez elikagaien munduan bakarrikan. Edozein eremutan aplikatu daiteke. Kasu honetan farmazeutikan ere bai. Farmazeutikaren kasuan, hauek digia begiko tanta batzuk, kolirio batzuk, eta begian pH-a oso espezifikoa da. Orduan, osagaiak edo farmakoak modu egoki batean egon daitezen, behar dute fosfato kontzentrazio egoki bat. Eta fosfato kontzentrazio egoki hori pH konkretu egoki bat emateko erabiltzen da. Orduan, honek ahalbidetzen diguna baita ere da, argazki bakar batekin hainbat konposatu edo hainbat neurketa egin ahal izatea. Azken finean behar dugun gauza bakarra da argazki bat. Eta ez aurretikan ikusi deguna eta milaka euro balio dituzten ekipo horietako bat. Baizik eta kamera bat, mugikorre batekin balio diguna, eta olako neurketak egiteko. Orduan, eta ia bukatzeko, zertarako balio digu honek?
Ba, bueno, alde batetikan denbora aurrezteko. Zuk elikagaien enpresa bat balima daukazu eta antioxidatzaileak determinatu nahi balima dituzu, oain arte normalena zen kanpo laborategi batera bidaltzea laginak. Ze gertatzen da? Kanpora bidaltzen dituzun bitartean, han probak egiten dituzten bitartean, emaitzen txostena idazten dizuen bitartean, azkenan hor egunak pasatzen dira. Eta iristen da, azkenean, zuk zure elikagaiekin baia produzitu behar dezu eta denbora, bere alako emaitzak behar dituzu. Orduan, teknika hauek ahalbidetzen digute momentuan uneko emaitzak lortzea. Bestetikan, baita ere, ja azpimarratu dizuet, behin baino gehiotan, ekipo espezifiko horiek pixkanaka ordezkatzen hasi gea, eta azkenean horrek ahalbidetzen diguna da, bai dirua aurreztea ekipo horiek oso garestiak dialako, tekniko espezializatuak ez ditugu ja horren beste behar, eta azkenean horrek ere baliabideak aurreztuko izkigu. Behin gaina ere, beste ekipoiek erabiltzen dituzte askotan disolbatzaile asko, eta kasu hontan erabiltzen dian volumenak eta erreaktiboen eta disoluzioen volumenak dia oso txikiak. Eta hori oso positiboa da ingurugiroaren aldetik. Ze azkenian, hondakin kimikoak sortzeak ere une oro etengabe, azkenean gure ekosistemak kaltetu ditzazke. Eta hoixe dena. Txoni, nahi badezu igo. Bueno, oin lehen esku batzuk altzau dituzue, ez dakit gogoan daukazuen enbiazinuen galderia, besterik sortu dan, tartetxo bat hartuko dugu nahi baduzue, galderak erantzuteko. Norbaitek badauka zerbait? Bai? Galdera bat, zergatik, goitzik ikusten dugu, itxasoko ura urdina eta gero sartzen garenian berda ikusten dugu. Hori zergatik pasatzen da? Ba, hori ez dugu aipatu hor molekulak berdintxoak dira. Hor kontua da, angelua, ze angeluarekin erreflejatzen den argia, islatzen den argia. Angeluak ere markatzen du pixka bat uhilduzeraren aldaketa bat, eta horrela, objektu bera, ez bakarrik itxasoa bezek eta objektu bera egiten balen badugu pixka bat argi iturri aldatu, islatzeko modua ere desberdina izan daiteke eta kolorea desberdin. Eta da horregatik, argia zenolako angeluarekin islatzen den. Da, argia nondi jotzen daben? Bai, hori da. Gero gauza komplexuagoa daude, itxasoaren kolore aldatzen da, segun nondik begiratzen dugun, argiaren islapena desberdina delako. Eta gero hori bai gertatu daiteke adibidez beste objektu batekin, azalera laua leuna izatea edo rugosoa izateak ere kolore aldaketak ekartzen du. Islapen hori modu desberdin batean gertatzen delako. Ze koloretakoa dia lainoak? Ze kolore? Takoak dia lainoak. Beitu, lainoak esango dizut, atmosferaren alturaren araberakoak izaten dira hodeiak, kolorea. Nahiko behan badaude, urez eginda daude. Eta orduan, horiek normalean betik grisak ikusten ditugu, ura dutelako. Puntan dauden naguso goian atmosferan, horiek txuriak dira. Zergatik izotzez osatuta daudelako, izotz punta txikiak, eta ura likidoak eta izotz solidoak modu desberdin batean, eta gero alturagatik modu desberdin batean eragiten duen argian. Zorregatik. Bueno, nik galdera bat daukat. Oindala ja urtetxo batzuk,
sarietan ibili zan argazki bat bueltaka, zan soineko bat, eta galdera zan ze koloretan ikusten genduan. Eta batzuk morea eta beste batzuk beixa ero zuriska ikusten ginoan. Bixak ziren egi izango ziren, bixa bai hori bizitzara beraman geinke bakoitzak gure begirada daukagulako bai. Hori zergatik gertatzen da. Ja, galdera ona, erantzuna ez dakit hori igual medikuek jakingo dute hobekiago eta optikan lan egiten dutenak, baina nik imaginatzen dut hori azkenean gure bakoitzak daukagun zelula kopuruekin egongo dela lotuta, begietan, erretinetan, ez delako berdina, hori alde batetik, baina bestela ere ez dakit. Osea, efektu optiko horiek atzean badaukate argiarekin, eta argiaren portera fisikoarekin lotuta dauden arrazoiak eta ez dakit oso ongi zergatik den kasu honetan. Eskerrik asko. Ez horregatik. Zegaitxik dare gauza batzuk sartzezunean urberotan da kolore bat, eta sartzezunean urrotzian da beste kolore bat. Hoi, zeinek esan duzu? Ze objektu? Dare gauz objektuak edo jolasak sartzezu urrotzatan eta da kolore bat, eta sartzezu berotan eta da beste bat. Pues galdera ona. Zuk badakizu? Nik ere ez. Baina, seguraski propietate, ez dakit zerbait gertatzen den barruan. Baina batetik bestea pasa eta berriz aldatzen da kolorez edo manten dite da? Zea bezala bat zeuden, bai, eraztun batzuk ebai hola berotan da, ja, horrek azkenean ingo duna da beroa, leheno esan dugu ez, beroak ebai kolorekin eta nik uste tortikan joan daitekela. Osa, baina ez dezu esaten, arrautza bezala ez, urberotan ja egositen da eta kolorea guztiz aldatzez, ez, hori beste zerbait egatikan da. Ekin ez da asistitzen ziren nik horrelakorik. Ez, nik horrelako josteliak ez, baina txikitan mitiko kolarek, ez? Beroakin edo epelakin bai aldatzen zian. Gauzat, hau ez da honen inguruan, baina umiak zelan sortzen, zelan hasten nia tripa barruan. Tripa barruan? Nola zelan? Mitosi bidez, ez? Ba hori, zelulak juten dialako haunditzen, eta iristen da momentuan, banatzen diala. Zeba haunditzen dian, hor barruan sartzen dira prozesuak eta erreakzio kimiko ezberdinak eta hasten doaz. Gero eta zelula gehiago daude, barruan eta gorputza hasten doa. Bueno, ba, usten dut ja ez dagoela galdera gehixau. Pentsatzen dut oso interesgarrixa izan dela, oso gainera didaktikoa izan dela, eta espero dut disfrutau izana. Urrengo baten ikusiko dugu alkar, bale? Eskerrik asko. Agur. Eskerrik asko. Agur.